guzieri, Lapurriko hiri nagusia den Uztaritzeko herria, pozik dago hamargarren Euskal Herriko Mus txapelketaren finala errezibatzeaz. Ari garela, tipi-tipitik hasita, ja aurten 2200 bikote parte hartu dute, beraz horrek egan nahi du pixka bat handitzen ari garela eta agian segituko dugula horrela. Txapelketa uni esker, musari esker, elkartzen gira eskualdunen artean. Izaten da Euskal Herri batua eta izaten da ere Euskal Herri bat, egan ezake. Zazpie herrialdetako jokolariak elkartzen gira, musean ari gira, omorre honean gehienetan, eta orduan zabaltzen gira poliki-poliki Euskal Herri osoan. Aurten adibidez 200 herritan egin dugu parte hartzea hori, kanporaketa hori egin dira, eta orduan nahi ginuke zabaldu, eta zabaltzeko gisan behar da laguntza. Bakotsak bere herrian antolatu dezan kanporaketa bat Euskal Herriko Mus txapelketaren zat, eta orduan hori behar da lotu, behar dugu zabaldu, eta bakotsak egin dezala indarra ona. Zabalaga, Arabako kanpioiak. Kanpioiak. Azpilagainako lehenengoak eta gero Nafarroako pasakotugu. Gu Gabiritik. Gabiri, Goierrin. Etorrita galdu, lehenengo partida 3-8 galdu dugu eta bigarrenare ba 3-2 eta hirugarrena ia kontsolazioko irabazin dugu. Ondo, ondo. De momento ondo. Ondo. Momento sosondo. Apurtxoa nerviosa. Apurtxoa nerviosa, ni bai. Bai, musarrak eta guztietan. Bai, ikasi dut, osea, duela irabete, hidru irabete odorrole, ikasi dut musea jolasten. Importantea, Euskal Herriko txoko diferentetako jende elkartu eta, ez dakit, txapelketa bakarrenetako izango da zazpi lurraldek elkartzen dituna, asik, harki. Dios! Wow.
Amargarren edizioaren txapelduna, Gipuzkoatik etorritako ere, eramango dituzte 3.000 euro, txapela, garai ikurra eta Karibeako bidai aurkatzeko. Eta txapelduna dira Eloi Crespo eta Vicente Uribe Salva. Thank you.